guretzat plazer handi bada, gaur elkarrekin biltzea eta erakusketa hau ospatu ahal izatea. Egia da, iaz ohartu ginenean, aurten Galtzondik 30 urte beteko zituela, batzuk ikoratu ere egin ginean. Egin bezala, baina poza handia ere eman ziren, besteak beste, 30 urte pasatzea ero, ikusten genuelako, talde sendo bat. Eta 30 urte horietan, lehenengo egitasmo indartsuenetako bat aldizkaria izan zen. Zer balea, 89 urrun hartan kaleratu genuenean, eta urte hartan, Galtzondik kaleratu zenean, aldizkari bat egitea zertzen ez genuen. Baina ikusten genuen, Tolosaldeak euskerazko hedabide bat behar zuela. Eta taldearek ilusioz, militantziaz, gogoz egin zion eta Galtzondiren lehen aleura atera zuen nola edoala. Gaur egun, 3 hedabide ditugu, Tolosaldeko Ataria, Aiurri eta 28 Kanala. Eta hemendik begiratuta eta aurrera begiratuta, esango nuke euskerazko komunikazioak erronka handiak dituela. Bai maila nazionalean eta baita maila lokalean ere. Beno kontziente gara, komunikazioaren munduan guztiz aldatu dela, eta erronka berri horiei elkar hartuta ekin beharko diogu. Hortan ez dago dudarik ere. Iruditzen zait, garai berri honetan gaina horretarako aukera handiak ditugula. Gaur egunean, baliabide gehiago ditugu, gero urte baino. Gaur egun baino komunikabide hobeak eta sendoagoak ditugu, kazetari gehiago ditugu, eta euskeraz irakurtzeko, euskeraz entzuteko, euskeraz ikusteko askoz ere populazio prestatuagoa eta ohituagoa. Atzeak erakusten du aurrean nola dantzatu, eta 30 urte hauetako bideak, espero dezagun, beste 30 urteetarako bide sendoago bat ere eskaintzea.